Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Arrasatera etorri gara. Bertako gaztetxean egin dugu hitzordua Lisabo taldearekin. Pasaden neguan argitaratu zuen disko berria ezagutzeko. Lorategi izoztuan ez ruts bilakatu arte. Gaur, gurean Lisabo taldea. Lisabo taldea bueltan da, eta kantu xorta berria dakar besapean. Diskoa kalean zuzenekoetara itzuli da banda. Asmoa zen aurrekoa atera genunen hau pixkata jarraiago ateratzea, baina justo pandemia ontzan hori momentu hori eta hor galdu genitun 2 urte. Eta horregatik luztatu da, baina bai asmoa zen nahiko jarraian ateratzea besteakin. Soinueletik a lo mejor bai dagala garbiagoa edo izan leike, ez dakit. Eta agian pasarte batzutan bai hori aurkitu ditekera, badago kantu borobilago bat, adibidez ezakegu. Batzuetan ez genula ikusten, igual diskoan sartzeko edo. Baina, ez dakit, guk beti behar dugu denbora jakiteko hori, zen gure perspektiba dago erabat biziatuta. Eta ez dakit inoiz lortzen duzun hori. Abestiak aspaldi zeuden, ja ideiak zeuden hor grabatuta aspaldi, bozetuak. Gertatu dena da, orain jarri momentu horretan justo pandemia ondoren eta pandemia aprobetxatu genuen pixkat gainean jartzeko eta aurrera eramateko. Baina bai, dazkagu egia da, kostatzen zaizkigula asko abestia bukatzea eta agian dazkagu demo batzu diela dazkanak urteak. Baina ez dakit, heldu zaien momentua hauei eta justo diska honetan atera ditugu. Bai, ez dakit bilatzen ditugun gauzak edo aurkitzen ditugun, bidean, edo batzuk igual baztertzen edo, baina bai hori bai dela pixka gertatu dena, bai dira gauza batzuk, azken finean dira urteak, pasairenak, eta baina bai, hor dago hildo bat, beti egongo da, bai. Zuzenekoetara bueltatzea beti da erronka bat alde batetik. Azken finean gauz bat delako diskoa prestatzea, beste bat diskoen saiatzea eta gero ja zuzenekoak. Eta bai, gure kasuan gutxienez uste dut kantuak zuzenekotan ere beste bizitza bat hartzen dutela eta kontzertuz kontzertu ere modu batean edo bestean aldatzen juten direla eta, egia esan oso gustora. Gero, orain arte egia esan kontzertu politak emateko aukera izan dugu, adibidez, Dokako kontzertuarekin emandako buelta guztiekin, azkenean Añorgan eman genuen, toki oso berezia, polita izan da, gaur ere hemen Arrasateko gaztetxean jutzeare guai dago, ezakit. Egia esan gustora gabiltza eta erritmo hartzen eta geroz eta erosoagoa ere, erosoago eszenatokian. 2018 urtean kaleratu zuten eta edertasunaren lorratzetan bilduztu ginen diskoaren segida da honakoa. Disko bikia. Aurreko diskoaren norabide beretik dator, baino badira gauza berriak ere. Bai, hildo berria mantentzen du, bebai daka berritasun bat guretzako dana, pixkat, azkenean diska honetan zuzenean gaudenak egun gara grabatzen eta hori guretzako oso garrantzitsua izan da, pixkat, porque eman digu estabilidade bat edo bai, eta hori talde batean oso garrantzitsua da. Gure moduko talde batean, daukana horren beste bi talde bat berian, bi bajo, bi gitarra, bi bateria, beharrezkoa da oreka ez, baina estabilidade bat izatea gauzak eta ideiak aurrera eramateko. Bada horrelako nahaste bat, ez? Badaude gauzak etxetik handatoztenak, beste batzuk lokalean sortzen direnak,
saiatzen gera beti dena grabatzen eta azken zatia ere bai aprobetxatzen edo hor gordetzen ez baldin bada disko honetan ateratzen, etorkizunerako. Orduan bada horrelako ez dakagu bide edo estrategia bat kantuak egiterakoan. Esango nuke horrelako kolas antzeko bat dela, baina norabide batekin edo batzutan noraka doan ez dakiguna, baina bidean aurkitzen duguna. Ez dakit hori bilatzen dugun, baina bai egia da, aurkitzen dugunean, bai musikan, bai hitzetan, bai ez dakit kantuak ja bukatzen ditugunean, momentu hori iristen denean, bakigu edo sentitzen dugu kantua nahi ahal genuen tokira iritsi dela. Bestela beti badago oso igual sensazio abstrakto bat, ez dela esaten digula, ez dugula lortu ez dakit sentsazio hori. Eta berriz esaten ditut, da nahiko abstraktoa, baina pixkat hori da horreka. Norabidea beti da denok gustora geratzea. Orduan, ez dakit, beti hitz egiten da intentsitateari buruz eta horrelako gauzak, baina nik esango nuke dela gehiago askotan dire sentsazioak eta ez dakit, estilo bat baino gehiago esango nuke hori sentsazioak direla eta asko lantzen dugu lokalean denok gustora geratzearen. Hori oso garrantzitsua da guretzat. Bai, horrek laguntzen du pilo bat, bai. Hori ezinbestekoa da niretzako, porque azkenean sartzen bada norbait grabatzeko edo justo bereziki grabaziorako, ematen dio bere tokea eta baino gero zuzenekoa prestatzerakoan oso horrek eskatzen du lan bikoitza, gauzak ateratzea eta ja prozesu danean baldin bazaude, dana errazten da, adibidez zuzeneko hauek prestatzeko nahiko erraza izan da, ja dinamika geneukan hartuta, izan da bakarrik abestiak entzutea eta bakoitza bere zatia ateratzea, baina gero danon altean adostea eta elkartzea. Eta eskertzen da benetan. Nire kasuan bateria jotzen dudala, Lisabon sartu nintzenean ikasi behar izan nuen hizkuntza hori hitz egiten edo erabiltzen. Eta horretan adibidez, Aidarekin asko ikasi nuen, ez? Eta oraingo honetan Sergiorekin, hau izan da Sergiorekin grabatu dugun lehenengo diskoa. Aurreko diskoa berak ez zuen grabatu, baina bai zuzeneko dan, eta horrek lagundu digu kantuak egiterako orduan. Baldintzatzen duen formazio hori, bai, baldintzatzen du, baina ikuste dut ere tresna badela eta bada ere bai lehen esan duan bezala hizkuntza bat. Eta horixe da gure hizkuntza musika egiterakoan. Diskoaren grabaketak beti dira bereziak Lisabon. Taldeko kide den Carlos Osinaga arduratzen da langintza honetaz, eta talderak erabat baldintzatzen ditu grabaketa saioak. Beti saiatzen gera iristen alden neurrian kantuak beti badago bat edo itxi gabe, baina normalean. Eta honetan denbora nahi genuen, eta onerako eta txarako ere. Eta nahi izan dugun denbora guztia eta kantu guztietan egondu dira aldaketa batzuk, aldaketa handiak. Luzatek da pila bat, nik usteet. Eta,
onerako eta txarrerako, baina bai, eta gainera ja iristen da momentu bat, non entzakizu zutako ze parte bat jolasten duen. Bueno, nik uste dut ere, ez dakit nola esaten den, ez dakit, zuregan aurkitzen duzun zatiketa hori igual horrek ere laguntzen du prozesuan. Nahiko batzuetan oso aberasgarria da, beste batzuetan, sufritzen dugula, bueno, hori da, ezagutzen dugun bidea, bintzat, ez dakit. Nigatik hitz egiten du, baina ni faltan botatzen du oraindik disfrutatzea grabazioetan. Oraindik pixka da, ez dakit izango dan, ikusi dut. Ume bat izatea eta hori kanporatzea, ateratzea, baina diska gogorrak dira grabatzerako prozesuan eta aurrera eramateko prozesu horretan. Ez dakit, zuzenekoa beste gauza bada, zuzenekoa da pixka askatzea hori, tensio hori eta partekatu besteekin, baina, nik oraindik disfrutatzeko gogo horren bila nabil grabatzerakoan. Diskoro esaten dugu, hurrengoa egin behar dugu eta horretan ja esan genuen, bai, nik uste dut joango gora Chicagora Albinerekin grabatzea eta hori esan dugu ezakitzen bat aldiz. Baina honetan ja, egin behar dugu, hori izango, eta ez Albinerekin baizik eta, baina gero iristen dira, depende nola, beti iristen gara grabaketatara nahiko larri eta ezakit zeinek aguantatu, ez diot niregatik, baizik eta Lisabo aguantatzeko estudio batean, madre mia. Lorategi izoztuan ezurrutz bilakatu arte, izaki izolatuek tinko esten diote euren ametsei. Jostailu zaharrak lurpetik ateraz, isileko iztariak saiestuz, gizateriaren lanbro garratzean lo hartu ezinik. Agertoki gainean zein musikariek osatzen dute Lisabo. Itzaleko lanetan berriz, beste zenbait lagun. Horien artean, Martxel Marisjal hitzetan, Aida Torres, Maite Arroeta Jauregi edo Txaranga Urreta Bizkaia. Justu izateko horrela izan behar da. Eske, adibidez, Martxelen lana ezinbestekoa da, Maite hasierati dago, naiz eta zuzenean ez egon, ezinezkoa da. Ezinezkoa da, porque azkenean daukagun zaratakin eta hori eta txelo bat organizatzea ezinezkoa izango zitzaigun, baina hor agertzen den jendea da sentitzen dugulako benetan hor parte hartu dutelako. Normalean musika egiten da lehenago, ahots linea batzuk eta horrekin Martxelek egiten du lan. Eta hori da normalean egiten dugun prozesua. Saiatzen gara bestera baten egin, baina beti denbora gainean eta beti horrela. Baina gero ja izten da momentu bat, nun badago joan etorriko lan bat eta partekatzen ditugu gauzak eta hor lantzen da ere eta aldatzen dire gauzak musikan. Beraien lehengo bozetoak izten direnean eta ja kantu batekin ja, hasten duzu ja, probatzen eta orduan ja hasten dire ja kantuak izaten. Momentu arte dira ideiak eta izan diateke oso ideiak super garatuta, baina momentu horretan ja da kantu bat. Eta batean abstraktua zen gauza bat konkretua bihurtzen da eta magia txiki bat, txikia edo ez. Eta dizkidetasuna eta danen artean azkenean txapek askotan esaten du gauza bat eta ni arrazoia daukat, Lisabo dela talde bat bankilloakin. Eta hor daude batzutan batera, beste batzutan sartu, adibidez aurreko diskan Aida ez dago taldean barne zuzenekoetan, baina lagundu zigun grabatzen diska, eta beti daude prest hor parte hartzeko edo bultzada bat pixkat emateko diskari eta taldeari. Bideu zigiluaren babesan ikusi du argia beste behin Lisaboren disko berriak.
Eta beste behin taldearen erabakia izan da, ohiko plataforma digitaletan ez zintzilikatzea. Gaur egun erabakitzen duguna ez dakigu zer izango den bihar, baina beti pentsatu dugu, bueno, interneten entzuteko gure musika baudela aukerak eta ez dira hildo batzuk jarraitu behar. Ez dugu honekin ezer demostratu nahi edo guk horrela erabaki dugu eta azken finean da ez egotea Spotifyn edo Apple Musicen edo lako plataformetan. Gero YouTubeen aurkitzen duzu diskoa batean eta ondo ikusten dugu. Gure lizentzia libre da, Creative Comonsekin, bueno, zeakin, baina orduan norbait bakigu jendeak, bideo hori erabakitzen duela eta hartzen duela, Spotify bideo hori. Eta erresago dala jendeari heltzea, baina ez dakit. Igual gu arroegi gira, ez dakit, benetan, baina nahi duena aurkitu dezake. Orduan, distribuzio aldetik ez da ezer. Eta gure alde horretan, beste kontu batzuetan igual izango dugu, baina alde horretan ego askorik ez dugu. Hor egotea, ego askorik ez genuke asko lortuko ere, baina Spotifyn egotea edo. Eta gero azken finean daude 3 kantu, eta gainera dire 3 kantu, igual oso arro ez daudela beraekin, baina, eske berdin zaigu. Behin diskoa kalean zuzeneko emanaldiak ditu helburu Lisabo taldeak. Dagoeneko eskaini dituzte batzuk, Euskal Herrian zein Bartzelona edo Madrilen. Aurrera begirako asmo bakarra hori da, zuzenekoetaz gozatzea. Bai, hori da. Noenik ez dugu beste zertan pentsatu. 50 urtekin ez dakizu. Aurrera begira eta disfrutatu segundua. Eta gero ikusiko da. Baina, nik uste dut, horren beste denbora egon ondoren musikan murgilduta jarraituko dugula. Lisabokin edo, baina, honekin ez dut esan nahi ez dugula jarraituko Lisabokin. Lisabo, printzipioz, asmoa daukagu aurrera egiteko, baina inoiz ez dakizu. Azken finean ere horrelakoak dira kontzertu guztiak, ez? Disfrutatzen saiatu behar zara, egun guztiak ez dire berdinak. Ezakit nik jendearengan zoriontasuna ikusten dut, eta hori, sentsazio hori oso polita da. Oso polita da eta oso aberasgarria, asko, pila bat eskertzen, asko. Bai, guk berriz badugu gure prismatik jasotako sentsazioa. Eta bai, zuzenekoak dira behin gertatzen dira eta horrela dira. Gero bakoitzaren sentsazioa da bakoitzana, gaur izango da Enrikolera bat, Neria beste bat, Jabina beste bat, bakoitzak izango du bere, baina bai hor gertatzen dena da, hori da, zer gertatzen da, eta hori da magia txiki bat. Bai gure kontzertu batean, beste kontzertu batean. Bai, egia esan alde horretatik sortea daukagu, eta gainera urte askoren ondorioz, ez dakit, badaukagu horrelako familia txiki bat Madrilen, Bartzelonan, Galizian ere bai, eta beti plazer bada, gainera ez dugu asko jotzen, eta kanpora ere ez gera asko joaten. Orduan Madrilera, orain dela gutxi Madrilen eta Lugon egon gera, eramaten genituen Madrilen egon gabe, igual 4-5 urte. Eta hori beti berezia da, egia esan. Eta asko eskertzen da horrelako irterak egitea, eta badago jendea, orain dela 20 urtetatik hor dagoena, eta beti plazer badena, ez baldin bada kontzertu batean, segurazki ikusten ez duguna. Bai, printzipioz kontzertuak ematen jarraitzea, eta
deitzen baldin badigute, bai, kontzertuekin jarraitzen.